Kaixo, ni Fatima naiz, eta sekretutxo bat kontatuko dizuet. Badakizue zein den Iqbalen historia? Begira. Bazen behin, mutil pakistandar gazte bat Iqbal izena zuena. Lanaren kontuagatik, Italiara emigratu behar izan zuen. Aizu Fatima, baina lortuko da du lana? Eta bai, azkenean. Fabrika batean lan egitea lortu zuen, baina esklabo moduan tratatzen zieten. Haze tristea ez da. Ba, bai, bai. Ba, orduan Iqbal guztu da zegoen lanean? Ba, noski ezetz. Besteren esanetara jo behar zuen bakarrik. Bestela, arazoak erakartzen zituen. Iqbal nazkatu egin zen, eta azkenean alfombra politena eta garestiena erditik moztu zuen. Oso gestu txarra egin zuen, alezta? Bueno, bai, eta zer esan bar nuen, zera Fatima, alfombra puskatzagatik ez ditu arazoak izango? Bueno, zuk zer gertatuko dela uste duzu?